lortu arte, jodake, lortu arte. Pensionista, aurrera! Pensionista, aurrera! Pensionista, aurrera! Pensionista, aurrera! Pensionista, aurrera! Gaur goizean Eibarren egin dute manifestazio bat eta bai komunikatu opera. Erakurriko dugu komunikatua. Bai. Eguerdion guztioi. Berriro ere Bizkaiko pentsiodunen mugimenduak deituta milaka pensionista kalera irten gara pentsio duinak aldarrikatzera. Hemen gaude emakume eta gizone. Estatuko eta erkidegoko gobernuei exigitzen diegu Europako gutun soziala sinatzerakoan hartu zuten konpromisua betetzea. Horrekin batera berriro ere gure aldarrikapen nagusienak gogorazi nahi dizkizuegu. 1.080 euroko gutxieneko pentsioa Europako gutun sozialari jarraituz. Pentsioaren igoera legez eta iraunkorki KPI-aren arabera ezartzea. Sostengarritasun faktorea bertan bera ustea. Lan eta pentsioen erreformak deuseustatzea. Genero arrazoia direla eta soldata eta pentsioen arrakalak ezabatzea. Urtarrilaren 15ean urte bat betetzen da mobilizazioekin hasi ginela. Pozik ospatuko dugu urteurrena. Izan ere, milaka pensionista elkartzea lortu dugu mugimendu anitza eta helburu berberaren